Ba aldakizue zenbat ikastola dauden Euskal Herrian? Zenbat esango zenukete? Oi. Iparra galduta zabiltzatela esango nuke. Ea. Atera mapak karpeta zarretatik eta geografia errepasatzeari ekingo diogu. Izan ere, Baionatik Tuteraraino eta Karrantzatik Mauleraino, asko eta asko izan dira Euskal Herrian barna zabaldutako ikastolak. Begira jozu mapari, zenbat ikastola sortu dira guztira urteotan? 180 inguru dira urte hauetan guztietan sortutako ikastolak. 1993an Euskal Eskola Publikoaren legea onartu ondoren, horietatik 79 sare publikora igaro ziren. Gaur egun, 114 dira ikastolen sarean dauden ikastolak. Azken ikasturtean matrikulatutako ikasleak 50.000 ikasle baino gehiago izan dira, eta jardunean dabiltzan irakasleak 4.500 inguru. Ikastola guztietan txikiena Beskoitzeko ikastola da. Guztira 9 ikaslerekin. Goazen agurtzera. Kaixo Beskoitze! Egunon! Eta zuek baltzen egiten munduko ikastolarik txikiena zaretela. Bai, dirudienez bai. Baina ederrenak ere bai. Hori da autoestimua hori, oso ondo. Bueno, urren arte, Beskoitze? Aio! Aio! Ikastolarik txikiena ikusi dugu, baina zein ote da hundiena? Arizmendi ikastola, 2.900 eta 38 ikaslerekin. Kaixo! Kaixo! Oso okerrezpanabil zuek zarete Arizmendi ikastolakoak, ezta? Bai, batzuk behintzat bai. Bi gunetako ikasle batzuk elkartu gare bakarrik, baina berez, 12 gune gare eta hemen asko falta die. Eta baltzan ekiten ikastolarik haundiena zuek zaretela? Bai, Arizmendi Bailarako ikastola da, eta berez, 3 herritan banatutagaz, Atxabalta, Eskoreatza eta Arrasate, eta 3 herrisetako ikaslia ditugu orduen, normala da, ez da, tamaina handiko ikastola izatia. Aizue, eta horretaz, arro altzaudete? Bai, ze asko izan arren, azkenean lortu dugu dano batera ibiltzia, eta horre posa muten dau. Ederki ba, aio! Orain zaharrenera joko dugu. Zein den? Ara, 2 daude. Pasai Lezo Lizeoa eta Donostiako Santo Tomas Lizeoa. Biak sortu ziren 1900 eta 60an. Goazen horiek ere agurtzera. Kaixo! Kaixo! Zuek altzarete Pasai Lezo Lizeoa? Ez, gu Santo Tomas Lizeoak ea. Jo, bi aukera besterik ez, eta ez dut asmatu. Lasaikike. Beno, zuek zarete ikastolari zaharrena, ez da? Beno, dauneko menderdia bete deu. Ez da gutxi, zorionak! Eskarrik asko. Gero arte! Jo! Aio! Kaixo! Kaixo! Bai ez asmatu, zuek Pasai Lezo Lizeoa zarete. Bai, asmatu duzu. Gu Pasai Lezo Lizeoa gea. Zuek ere ikastola zaharrena zarete. Adinaren ajeak sufritzen hasita edo gazte sentitzen zarete oraindik. Gu gazte sentitzen, ka? Ona urtero ikasle berri mordoa dator, eta horiek gaztetu iten gaituzte. Oso ongi dago hori, behon deizuela ba, gero arte! Aio! Aio! Zaharrena ikusita ez gara gazteena ikusi gabe geratuko. Zein ote den? Ara, berriz Beskoitze. Eta bai, gugira berriz. Egunon! Aizue, merezi duzue eta bisitatxoa ingo dizuet. Kaixo familia, hemen txetorri nahi zaizue. Nuen gogoan izuak ez hautzeko. Aizkoa, zeleko polita okazuen? Bai, biziki. Eta hau nola sortu zen, ikastola hau? Hau jaz sortu zen, 4 ikasleerekin. Gurasoak bildu ziren eta behar sentitu zuten ikastola bat sortzea Beskoitzen. Eta hola, poliki-poliki hasi ginen 4ekin eta orain 9. Eta horrein, nondik etortzen dira? Batzuk Beskoitzetik, edo egitik edo inguruko egiak. Beskoitze, Aurti, Bardoze... Eta familia euskaldunetakoak dira? Denetarik. Batzuk erdi gutxi gora bera. Eta hasieratik hemen zaudete? Ez, hasieran ondoko etxean ginen, pribatu baten etxean, beti bezala, baina etxe bajuan. Eta hasi ginen lokal tipi batean. Nahi bauzute, gero joango gira ikustera. Apa, joan gaitez, bai, goazen?
Beraz, hemen hasi zineten. Bai, hori da, hor hasi ginen, lehen hilabetean 3 ikaslerekin eta urrengoan 4. Eta hortik pasa ginen ondora justu prefabrikatuarekin. Eta aurrera begira, hemen pentsatzen dut beharrak denetarikoak izango dituzuela. Bai, behar hainiz bada eta hor gure nahia da zentrora joaita eta prefabrikatua zentroa eramatera dugun terrenoanan. Iparraldeko ikastola guztiak bezala behar berak ditugu, baina ustez hori hoberena da Paskarindorekin hitz egitea. Bera, gara, joango naiz. Bueno, mila eskerre, agur! Aio! Aio! Paskal, Beskoitzetik gatoz, ikastola berri bat, zehaska hunditzen ari da. Bai, eta egia da. Euskararen apustua, gero eta buraso gehiagok egiten dute iparraldean. Eta ze arrazoi hon daitezke, emendatze edo handitze honen atzean? Badago halako moda bat, Euskal Herrian gaudela eta erakusteko Aviron Baion eta Biarritz Olenpikeko ikurrak bilakatu dira, ikurrinak, baina jendea behar bada, ulertzen hasia da Euskararik gabe ez girela ezer Euskal Herrian eta hizkuntzak gaituela nunbait euskalduntzen. Egoera honetan gaude, baina hasierak ez ziren xamurrak izan. Egia da, hastapenak ikusten ditugularik artxiboak, baina iniz historia ederra da, nik uste dut borroka luze bat izan dela. Sehaska elkarte militantea da. Euskararen eramaitea militantea izan behar zen eta militantea izan behar da oraindik. Euskaltzale sutsua izan behar da eta gero euskaldun bat amestu behar da horren nunbait horren eramaiteko. Azken urte hauetan dela ere, oztopo asko izan dituzue, failu legea batetik, era guztietako erasoak bestetik, ze irakurketa egiten duzue? Hegoaldean eta ikastolentzat 1914ko data fetxa importanta da, ikastolen sorrera zelako, baina hemen nik uste dut sortu dela Euskararen eta hizkuntz gutituen suntsitzeko nahikeria hor sortu da. 1914ean zertarako gerla izan zela, gerla mundiala, eta hor lehen kapitain eta generalek aginduak emantzen zituztela euskaldunek, bretaindarrek, alsaziarrek frantsesa ez zuten ulertzen. Ez zekiten ere frantsesa. Eta hor hasi zen guretako bukaeraren hastapena uste dut. Eta zeintzu dira une honetan dituzuen erronka eta arazorik handienak? Problema da behituztea sekulako tresnak gure kontra. Badute falu legea, badute Eurokartaren ez ratifikatzea, badute hizkuntz politiken ahal bezain bat ahul egitea, nahiz eta Ipar Euskal Herrian ez gauden hain gaizki bestekin konparatuz, baina beste lekuetan harrigarria da, zapalkuntza hutsa da. Eta hala ere, mezu baikorra ematen saiatzen ari zarete? Baikor izan behar gideakot. Lehenik, jaia, 110 eskolatuko ditugu hemendik gutxira. Gaur egun terminalean edo azken urtean diren gazteak, 17 urtekoak, 60 bat dira bakarrik. Baina 3 urteko aurrak 300 goiti. Orduan, nik uste dut baikorri zaiteko baitugula 10.000 arrazoi. Garai batean ikastolaren apustua egiten zutenak euskaldunak ziren. Euskaltzale, biztanera, baina euskaldunak ere. Gaur egun, euskaldun gutiago bada. Aldiz, gero eta gehiago dira. Erran nahi du, frantsesek ere, frantses hiztunek ere, eta frantses hiztun bakartiek ere, horiek ikastolaren apustua egiten dutela, behaz, bada postekoa, eta azkenik erran ezake importantena, zoaz ikastola batera. Eta behitu aur baten irriñoa, horrek ja balio ditu komunikazio kanpaina guztiak balio ditu honek. Bai hoxe. Sehaska ikastolak 1900 eta 1969an sortu ziren. Duela 55 urte beraz. Arrangoitzen lehen ikastola zabaldu zutenetik, hazi besterik ez da egin Sehaska. Euskara ofiziala ez den eremu erasokor batean diardu Sehaskak egunero. 11 oztopo eta arazo gaindituz. Hala ere, eta bereziki gurasoen engaiamenduari esker, urtero matrikulazio datuak hobetzea lortu du. Ara, berriro ere bide gurutzean.
Helburu bakarra, baina 3 bide. Eta pentsatzen jarrita gauza bera gertatzen zaie ikastolei. Helburu bakarra dute, baina administratiboki 3 lurraldetan banatuta daudenez, leku bakoitzean bide propio aukeratu behar dute. Egoera honetan nola moldatzen diren jakiteko, tutoretza ordua aprobetxatuko dugu. Koldo, Nafarroa, iparraldea, autonomia erkidegoa, ez da erraza izango 3 bidetatik ibilita helburu berberera iristea beti. Badakigu bide batzuk errezagoak direla eta beste batzuk zailtasun gehiago dituzela, baina gure erronka da, gure hezkuntza aurrera ataratzea eta horretarako bide ezberdinak jorratu behar dugu. Gaur hemen, bihar Iruñan, etzi Ziburun. Zu abokatua zara gainera, ikastolen elkarteko lehendakari izateko, legeak ezagutzea hori garrantzitsua izango da? Azken boladan ezin da ukatu, gure hezkuntza munduan hainbeste aldaketa egonda, abokatuak izatea laguntzen duela. Baina berezikini ikastola mugimenduan guraso bat naiz. Ikastola bateko bazkide bat. Nolakoa da zuen harremana administrazio desberdinekin eta beste hezkuntza eragileekin? Administrazioarekin, beti elkarlanerako prest egon gara. Beti euskal hezkuntzaren hobekuntza aurrera eramateko prest egon garen elkartea gara. Erkidegoan akordeo anitz lortu dugu. Egia esan da, harremanak askoz ere zailagoak izan direla Nafarroan eta iparralden, eta azken boladantan uste dut nabarmen iparralden falu legearen aplikazioarekin edo Nafarroan testu liburuaren inguruan egon diren afarekin. Baina beti ere bai azpimarratu behar dugu ikastole mugimendu autonomiaz jokatu duela. Zenbaiten ustez, autonomia erkidegoan bereziki, ikastolek gaur egun ez daukate izateko arrazoi berezirik. Lehenengo eta behin, hezkuntza eredu propioa dugula azpimarratuko nuke, eta honetan euskara eta euskal kultura oinarria dira. Euskal kurrikuluna ardatz duen hezkuntza eskaintzen dugu. Bestetik, herritik sortuak eta herriarentzat eginak diren hezkuntza komunitateak gara, eta gurasoen lehen esan dudan bezala parte hartzen zuzena, funtsezkoa da gure ereduan. Nola ikusten duzu Euskal Herriko hezkuntza sistema hemendik 10 bat urtetara edo zeintzuk dira zuen helburuak? Bi eszenatoki izan dezakegu hemendik 10 urtera, ez da? Alde batetik gure herriak autogobernu mailarik handiena lortzen badugu, espero dezagun gure hezkuntza sistema propio hau aurrera egin dezan eta gainera legezko indar batean. Eta horretan, espero dezagun ikastolen egin dezaken ekarpena esanguratsuera izatea. Edo zein kasuan, beste eszenatokian, hau da, hori ez badugu lortzen, guk gure proiektuarekin aurrera jarraituko dugu. Azken finean ikastolak herritik jaio ziren eta 20. mendean gure helburua euskara eta euskarazko hezkuntza aurrera eramatea izan bazen, 21. mendean gure helburua euskal kurrikuluna aurrera ataratzea izango da. Eta olatua alde egon edo ez, gu aurrera jarraituko dugu.